Orain ez asko gertatu zen. Antxoni izeneko neskatila bat bere familiarekin herri txiki batera joan zen bizitzera. Antxoni egun hartan oso urduri zegoen. Zergaitik, hura zelako ikastola berrira zioan lehenengo eguna. Irakasle berria, lagun berria, ikastola berria. Nolakoak ote ziren? Zertarako etorri behar du ikastolara kokolo horrek? Obeloke bere etxean. Ba ikusiko du, esan bestei, ahalik eta gehien izoratu behar dugu. Matematikarekin hasiko gara. Arbelean problematzuk idatziko ditut eta zuek kuadernotan kopiatu. Ikusten duzuenez, gelako kide ez zioten Antxoniri harrera honik egin. Hurrengo egunean gauzek ez zuten bere onera egin. Irakasleari aurkian txintxela bat jarriko dio. Bai, eta erru Antxoniri botako dio.
ez da zuria. Gelakoa baizik, eta gelako gauza, gelako guztia jolasteko dira. Ez dugu zurekin jolastu nahi, alde hemendik. Baina zer gertatzen da hemen? Antoni hasi da! Antoni hasi da! Ez, hori ez da egia! Antoni hasi da! Antoni hasi da! Antoni, zigortuta zaude. Gabonak pasatu eta ikastolako lehenengo egunean, irakasleak orantzerok ekarritako jostailu bat ekarri eta jolasten utziko ziela esan zion. Pego dezake, eta txokatuz gero ere ez da gelditzen. Baniri, irrati kasete hau ekarri dit, mikrofone eta guzti. Hitz egiten duzunean aldaguzetatik entzuten da. Gainera, soinu ezberdinak egiten ditu. Trenarena, itxasortziarena. Hori tontakeria. Bai, horrek ez du zertarako balio. Goazen gelatokin jolastera. Eta zu Antoni ez etorri. Ez da mila egin mugitu! Hau lapurreta bat da! Lapurra gara! Altza guztiak eskuak eta zatetetok ikaz mugitu. Ikastolako umeak ikaraturik zeuden, baina lapurrak ez ziren konturatu iskina batean Antxoni ezkutatu egin zela. Lapurtzen ari ziren bitartean, Antxonik ideia bat izan zuen. Badaki, orain ikusiko dute lapur horiek. Poliziak hitz egiten du! Inguraturik zaudete! Eta ez duzu irtenbiderik! Utzi lurrean pistola eta altxa eskua! Eta nun dago polizia? Ez dago poliziarik. Ni prestatutako trampa bat izan da. Nire irrati kaseta eta mikrofonarekin polizia hemen zegoela sinistarazi die. Benetako polizia bidean dator. Antoni, zuregatik izan ez balitz, orain ez genuke jostailurik izango. Eskerrik asko, Antoni, ideia bikaina izan duzu. Orain arte berria zinelako oso gaizki portatu gara zurekin. Barkamena eskatzen dizut. Guk ere barkamena eskatu nahi dizugu. Ongi da, barkatuko dizuet. Baina horrerantzean ez duzue inor baztertuko eta ondo portatuko zarete Europarekin. Konforme? Konforme! Begira, hemen dator polizia. Non daude lapurrak? Hauek dira lapurrak, segi kartzelera.